Gamelur. Kaixo ikusentzule Mateo. Kaixo. Zemu zaudete, hementxe gaude aspaldiko partez ni Ilargi eta gurekin da, entzun duzuen modun, Tasio. Kaixo, Ilargi eta kaixo Tasio. ikusentzulok, zemu zate. Ni erki, zu ez dakit? Ni erdipurdinator, joku honekin arazok izan ditutelako, baina Ara. gero hitzengo dugu hortaz. Ondo. Bueno, ikusiko zenuten moun Sekiro dakarki zuegu gaurkoan? Sekiro edo Sekiro? Sekiro, ez? Xe. Noski? Oi hartzen hitz bat edo? Bueno, Sekiro, Maitekiro, Xeniste banak. bai? Zertaz dihu pixkat, Tasio? Sekiro Shadows Die Twice. Itzalak birritan hiltzen dira. Ona. Joku hau, From Software garatzaile enpresa japoniar famatuak entzun, Bai? banaketa berriz Activision, estatu batuetako enpresak, eta 2019an atera zen PlayStation Lau, Xbox One eta PC-erako. Zuzendaria Hidetaka Miyazaki, famatua, Ondi ja, eta musika Miyazaki. Yuka Kitamura, kompositorea. Bueno, famatua esate du bai Miyazaki eta bai enpresa, baina batez ere azken urtetan, ze aurretikan beste joku asko ere ginak zituen, baina ez zian hain ezagunak Souls egiten hasi zian arte. bai, nik uste Soulsekin intziala hola famatu. Bai, aurretik egiten zituen Armored Core da holako gauzak, robot erraldoiak eta zea eta bestea, baina Bai. bueno, Soulsan estiloko zerbait bat zeon aurrekari batzuk edo badaude. Baina, bueno, etzien izan holako... Arrakastatxuak. bai. Bare. Akzio, aventura, Souls-like, genero hortan kokatuko genuke, joku hau. Bai, egia da jokagarritasun aldetik, pixkat Soulsetatik bazatoz txip aldatu behar dezula, bestela arki sufrituko duzu. Baina bai, Souls-like bat bezala ezagutza Sekiro baita. Protagonista Ochoa da, eta hau izan zen shinobi bat Sengoku garaikoa. Sengoku garaia izan zen guda zibil oso luze bat, 15. menden hasi zen, eta 17. menden bukau zen, pentsa, ze luze izan zen Bai. guda hori. Eta, bueno, Ochoak, hau pixkate hasieratxoa bezala historiana esate dizuet, Ochoak mendekua nahi du, samurai talde batek bere jabea, bere jauna, erasotu eta bagitu zulako. Eta, bueno, nahi balimazoia historioekin sartzea erabat. Pixkat. Kontua da, historia, ez den nahi txapa hundi eman, pixkat enrebesatua da, baina pixkatola ulertzeko jokuan nondik norakok. Ez da gutxi, ze Soulsetan zaila da. Izatea historia kontatzea, ordu noaingon historia ekartzea, ez da gutxi. Souls hontan historia pixkat garbixego bezala da, o Bai. garbixego kontatzea. Bai, Bueno, kontua da, Japonian gaude, 16. mende amaieran, Sengoku garaian esan bezala, eta Ishin Ashina Guda jaunak, Guda jauna esate dizuet, señor de la guerra hitza ezaguna da gazteleraz. ez dakit, Bai. Guda jaunak, nahiko ondo ulertzea, ez da? Bai. kolpe odoltsu antolatu du, eta Ashinako lurraldearen kontrola hartzen du. Bitarten, Gaiztua gizona. Ukontza emon Usui, Bai, ontza izeneko shinobi alderraiak, hau Bai. da noraezean dabilenak, errari dabilenak. Ukontza emon izenaz, hori bikaina da. kristona da, kristona. Ukontza emon. Bai. Izenik gabeko umezurtz bat adoptatzeu Ukontza emonek, semetzat hartzen du eta shinobiaren bidean trebatzen du. Eta izena jartzaio, Ochoa. Hau da, Sekiro. Baina Sekirok esan nahi duna da, Ocho beso bakarra. Hoi da. Seki? Esan nahi Seki du. edo Sekiwa Hori da da. beso bakarra, eta Ro Ochoa. Ro edo Ro, Sekiro. Bai, kristona da, Pila gustatu nahu hau jakiteak. Nondi datorren Sekiro, uste nun izen bazala, baina nun uste olako ze izango zunikan. Bai, normalen ez dakit ondo horire, baina Japoniako hitzak olako zea eukitzaitu ez. Erro bat bezala, behien idazteko eragatik, eta... Bai, olako esanaia izango zula ez, tradukzio hortan. Bai, normalen pentsatzat izango gala, sekiwa izango ba letra bat, eta ro beste izango ba, akaso. Izanik ez Ja dakit. gehitxo esaten nahi nahiz igual, Bai. baina. Bueno, sí. Bi hamarkada beranduago, Ashina klana larri dabil. Batetik, Ishin zaharra gaixo dago. Ara, Eta bestetik,
klanaren etxaiak hurbiltzen nahi dira alde guztitatik. Isin zarraren biloba, Jenichiro Purtzila, Oso purtzila. etxita dabil, erneatuta eta kuroren bila joaten da. Vale? Orduan, isin klaneko nagusi honen, isin zarraren biloba, Jenichiro dijoa kuron bila. Ze kuro, jarraitzen aizea ezta? Bai, noski. Kuro, oinordeko zerutiarra da. Bai, besia da kuro baita, ezta? Bai, oinordeko zerutiarra da, berezitasun batzu dauzke, eta zein da kuron shinobi zaindaria? Nola ez. Otsoa, Sekiro, bere bizkartzaina. Ona. Orduan. Gauza bat esango izute, Bizkaintza zain hobia, ez du lortuko? Bizkaitar hobia, zenela. Trabatinez pixkat, bizkartzain hobia. Ba, Jenichirok nahi duna da kuroren dragoiaren ondarea nahi du. Hau da, Acervo del Dragón da gazteleraz. Bai. Hau da, hilezkortasuna emateion elementu bat dauke kurok. Bai, eske odol lerro berezi baten oinordekoa da izane. Ez da eozein. Hori da. Eta Jenichirok nahi du armada hilezkor bat sortu. Dragoiaren ondare horrekin. Azkantia. Eta Otsoari egurra ematen dio, Otsoen enfrentamentu dauke hasieran, jokuan hasieran, guatuko zen bezala. Bai. Eta kriston egurra ematen dio, eta besoa moztu dio. Bakizu badaola aukera garaitzeko, ezta? Ez nekin? Oso trebea izan behar duzu, baino badao aukera garaitzeko. Ta, zu lortu zenun? Bai, ze lortuko nunik, ez. Zaila da, ze oso maila altuan dago, eta gaina hasi berria zea jokun eta teknika ez dakazu, baino saiatuz edo trebatuz gero altzaio garaitu. Egia da, azkeneko momentu nola zinematika bat bezala saltatzeala, ustet kunai bat edo ateatzala nonbaitetik, eta gerora gertatzen dana, ez da aldatzen. Berdin besoa mozte izu, ez? Hoi da, baino garaitzezu. Ez diozu guzti zakatzen doi dana, ez? Baino garaitu dezakezu, beak zuri Jesukriston paliza eman ordez. Bale. Bueno, nungin doazen. Ez dakite entzulek historiekin ja aspertzen daiko ja, no ze, baina jarraiten got ja gutxi gehatzea, bale? Bai. Lasaitu gaitezen danok, eta bukatu esan historia. Orduan, Otsoa egurra emateio eta besoa moztu. Otsoak kuroren dragoi odola jasozon. Beraz ez da hiltzen. Hilezkor txo dabil, Otso hau. Eta protesi bat jartzeiote, eta asina gaztelua erasotzen du, eta Jenichiro Purtzila garaitu iteu. Zast. Venga. Gero, Jenichirok ies iteu. Ze Jenichirok gaztetzen duen ura edantzun. Eta hori da, dragoi odolan replika bat bezala sortu duena. Kuro, asina gazteluan gehatzea, eta banaketa hilezkorra izeneko errituala gauzatzea erabakitzeu kurok. Honek ingon lukena da, dragoiaren ondarea deuseztatu, kuro hilkor bihurtuko litzake, gu bezala. Eta berekiko interes eta borrokak geldiara zingo lituzke horrekin. Hori du bere intentzioa. Orduan, Otsoa, Sekiro bialtzeu, kuro bere jauna da. Bai, claro. Ume bada, baina bere nagusia da. Bai. Orduan, iteuna da, Otsoa bialdu erritual hortako berditun osagaian bila. Tipiko hau jokutan, Bai, oso. Venga, segillo bila. Bai. Otso. Ekarri laulandare, bost batxuri, eta venga, ensalada pixkat eta ingo du. Errituala. Otsoa jutea hartzitu osagai horiek, osagai horiek biltzeko kristonak eta bi pasata gero, bueltatzea, asina gaztelura, kuro daun lekura, eta zein aurkituko bertan, kriston spoilerra dago, Bai. Nik nire burua ire spoilerra indiot hau prestatzeakon, ze enaiz iritsi bain dikorrea jokun. Bale, igual gehiagik kontatzen aizea. Ja bukatu eta. Bai. Bertan aurkitzeuna da ontza. Ontza. Zeintzan ontza, goatzaltzeate zeintzan ontza. Ukontza emon. Ukontza emon, hau da, Otsoan aita ordekoa, adoptatzeuna.
Hori da. Bere maisua. Bai, gero boss bezala topatuko duzuen bastante bat. Ukontza Montzarra, ana azaltzea, eta beak esate jokuroi nahi duna dragoian ondarea dela, beste guztik bezala, hortxe dabil, horren bila. Eta, Otxoari kurorekiko leialtasunari uko egiteko agintzen dio Ukontza Emonek. Orduan, ze pasatzen hemen, dilema izugarria, Galanta. kinka larria Otxoarentzat, ze aukeratu inberdu, zeini leiala izan, ze bere aita maisuak, esate jo gauza bat iteko, Eta kurok bestia. eta kurok bestia, eta bitako bat traizionatu beharra duke, Otxoak. Eta ze egitegu Otxoak, baldakizu. Jolastuta ikusiko ez, Bastante kontatu ez ez Kontua nun da- uste hainbeste kontatuko zenunik historia, ointxe esan behar dut. Ni azte bali manaiz, kontatu ditet. Bai, Baina ikusi. kontua da, Bai. hau, a ber, neurri bateko spoilerra, ze, ez da hain, bueno, esan egitena da, kontua da, erabaki hori jokalariak hartu behar dula. Oso krez bana gointzat, zen nien iritsi horrea, baina hori ulertu irakurtzeak ondo. Erabaki hori jokalariak hartu beharrekoa da, Bai, eta horri tezunen arabera bukaera ezberdin izango jokuk. bai, ala da bai. Hoxe dezu historia, lagunok. Bai, eta gaina ustez bide bat bestea baino zailtxeagoa dela. Ados, historia hori da, oain kontua da. Oso aurrea jontzea historian, Bai? Ez un espero. Eska pasai naiz igual, Bai. Nik gehituko detena da pixkat ez historia aldetik, baizik eta jokuan aldetik. Joko zer dan. Bai, bueno, ez, batez ere komentatu nahi nun, trebetasunian oinarritzen den borrokan, nabarmentzen den jokua dela. Jokalariak hau da, Otxuak katana ezpata erabiliko dula borrokarako tresna protesikoak eta baita isileko teknikak. Eta gero baita, Shekirok postura eta parria bezalako mekaniketan oinarritzala eta mekanika hauek menperatu beharko txula jokalariak etxaia garaitzeko. Orduan, Hau da, oso zaila jokua. Bai, eta Jakintzazue. pixkatola laburpen gisa edo laburpentxoa bukatzeko, komentatu Front Softwarek beste jokutan ez bezala, Shekirok ez dula rol elementurik eta ezin dezula pertsonaia sortu, hau da, Otxoa da protagonista eta berarekin jolastu behar dezu. Eta, bueno, Bai, joka moldean ez dago beste Soulsak daukien... Hau da, hasieran pixkatze motatako jokalaria erabaki nahi dezu, nolako gauzatxok ez ditu, ja, Otxoa zea, eta benga, behakin sei aurrea. Bai. Hau da, Soulsetan indeikezu mota desberdinetako jokalarik, ez? Indarren oinarritutakoa, trebetasunen, magia... Hori da. Hemen Otxoa jokalari dazu. mota bat dago. Hori da, hobetzen zuaz, dauken- teknikak gehitzen edo ikasten zuaz. Bai, jokoan teknikak aurreitezun- daude eta gero zu jokatzeko Ginen. eran baukezu margen pixkat erabakitzeko ze jokalari mota izan nahi duzun, gertu jarri, urrutiatu, etxaian arabera, baina ez da beste Soulsako zein zabala, ez? Hori da. Eta, bueno, pixkat bere ezaugarri onenak mintzatzeagatik, esan dezakegu bat dela borroka bizia eta teknikoa, hau da, borroka sisteman jokalariaren... teknikoa. Oso teknikoa, ez? Ultra teknikoa. Bai, jokalariaren trebezian oinarritzea, parria eta eraso hilgarriak bezalako mekanikak erabiliz, gero une egokitan blokeatu eta saiestu eta baita kontraerasotu beharreko jokua da, eta era hontan gaiztuai defentsa puskatzen edo postura, hobeto esan da, puskatzen jute jozu, eta funtsezkoa da teknika hauek oso ondo menperatzea, jokuai aurre egiteko eta bertako etxaiak garaitzeko, ze bestela hilda zaude. Oso zaila. Bueno, nik uste jokagarritasun honek bereiztegula baita lehen esan bezala jokua beste Dark Soulsetatik edo Bloodbornetik. Ze adibidez bere garaian komentatu genuen bezala desberdina zen jokagarritasuna Bloodbornen eta Dark Soulsen. Bai. Eta honek beste teknika mota batek hartze dela, kontraerosoak eta parriak oso momentu egokian itea, gaiztuai postura puskatzeko, ze behin postura puskatzea lortzen badezu, oso pixka bere ahulgunea lortzezu, ez? Gaiztuan ahulgunea. Bai, nahiko desberdina beste Soulsetatik, eh? Oso, Osea, oso. hau ja azken hain zuen, Dark Souls trilogia da nahi nazion, tarten Bloodborne bai.
Bai. Eta gero ate zuen hau, ez? Eta, Bai. Eta gero, hau da gero ja atera zuen Elden Ring. Hori da. Izango litzakela Ja Souls bat mundu mundu irekian. irekian. Ez? Bai. Eta, bueno, joku honek arrakasta izugarri zentzun, Ni asko gustatu zen, niretzako... Gothic Game of the Year saria jaso zuen. Bai, niretzako denetan gustokona da. Bai, Soulsetan gustokona da Dudipe. Bueno. Bai, hemen sartuko gea igual Adierazpen irekien. gogorrak. Bai, baina izu, hala da. A ber, ondo da, baina niretzako eske zailegi da. Nik... Ez diot erabat, ez dakit nola esan. Puntxo hartu? Zuzenekotan zabiltza Ikasi baita dut. pasatzen da horrek zaildu ditu dana, Kasi ja nola jokatu behar da, baina... Ez diot alako grazi puntxoa errapatu, o... beste solsak gehiago gustatzen zaizkit. Ja. Igual ja teknika harrapatu jozulako guztiz. Oso zaila intzait jokua. Jarraitzet komentatzen beste zaugarri garrantzitsuenetariko bat dala nola ez ambientazioa eta estetika. Alde hortatik ikaragarri da. Bai. Oso polita, ambientazioa, estetika oso polita, bai. Bai, elementu historikok ditu alde batetik Japoniako Sengoku garaian girotutako estetika horrekin, baina aparte gero fikzioan hasten du baita jokun. Eta visualki zeharo murrizte zaitu murriztu esan da? Bai, Ez nun esan nahi, murgildu esan nahi nun. Zeharo murgiltzen zaitu, visualki oso ikusgarria den mundu Japoniar hortan, ez? Zaken nahi kristona iruditu nahi. Nik uste baita nere gustoko nadala ambientazioagatik. Nik uste ambientazioa oso esanguratsua dela niretzako. Oso erra da, nik lehenengo aldiz hartu nuen joko baita horrekin flipauta gaunitzen. Claro, gero ja aurrea zoaz, da kristone egurra emate izue. Pelota, handitzen jutea, eta gero baita garrantzitsua da jokuk dakarren narratiba eta pertsonaiak, alde batetik pixkat narratiboki ulerkorra da, behintzat, ulerkorrago da beste soulsak eta baino. Sinematika gaude, itzen jitegu esplikazio bat pixkat errezagoa dago. Beste soulsak asko zorogo di alde hortatik, historie dago objetun deskribapenetan. Bai, gero drako gripea daukagu baita historioan. Bai, hori ez dut aipatu. Bai, pixkat gaina esatezu nahi, hiltzezan bakoitzen drako gripea zabalduzua munduan. Eta honek esatezu, seia 20.000 aldiz hil naiz, dauneko ez da inor bizirik gehatzen drako gripeakin. Nik spoiler txiki bat hor, ez daukela hainbesteko eraginik gero, jokuan. Merkatari batzuk hil altzaizkizu drako gripeakin eta behaiek saltze dituzten gauzak betiko galdu. Ojo, hortxe guztet komentaioa. Ze gauza dira horiek. Bueno, igual kalabaza... Hazi bat. Gero iruditzen zait, otxoko protagonistak karisma izugarri handia dakala, eta gero bertan, agertzeian Genichiro, Kuro, hotz handia, eskultorea, ez dakit, pixo handiko pertsonaiak iruditzen zaizkit, osea, guapo daudela iruditzen zaizkit. Eskultorea erra da, bai. Eskultorea protesia jartzi zunata. Bai, gaina... Ez dut spoilerrik ingo, baina eskultoreak... Eskultorea larri dabil, ez zulakin da. Bai, historio potentea du atzetik eskultoreak. Gerora ezagutu ahal dena, edo ez? Ja. Bai. Bale. Gero komentatu baita, garrantzia handia duna, otxokon tresna protesikoa. Egi da, bai. Shekiron beso protesikoak, gaizton aurka borrokan zein esplorazioan, tresna eta trebetasun paregabeak ekartzen dizkion protesia da. Gainea, gerora, protesi desberdinak lortu ditzazkezu, edo ez, depende zenbat esploratzezu, batzuk ez dira inerrexak topatzeko. Protesianak ekarreko luke... Eraso sekundario bat ezela, ez? Bai. Trukillo bat ezela. Bai. Mugatua dana. Depende ze ekipatzezun gainea, gaiztoi aurrein aldiozu errezago, zailago, erabatera edo bestera, noski? Bai. Gero mugatua da, ez dugu nahi aina erabiltza protesia gastatu itea zeitun. Bai. Baina egida, aurkarin arabera, estrategia bat bestea... Bai, gaina badaude protesi batzuk... Deixente lagundu edo... Bai. Onuragarriak diala bos batzuei aurre egiteko. Asko lagundu ditu, Beste atzokin ez, Ze atzokin ez da zeinik.
benga eta benga, baina... Bai, baino tresna batzuk garrantzitsua dira. Esango nuke bereziki mini etxaiantzako balioguela. Bai. Etxai handitan xoxe, baina ez hainbeste. Bueno, eske ez dizut spoilerringo, baino bai. Ba, protesi bat animaliak diren bosentzat oso ona dana. Petardua. Ez ez lortu. Ez. Eta bukatzeko, komentatukoet, erronka eta zailtasuna. Bai. Bexikei galanta jokuna, o... Hortaz etzen edazu, bale. Hasi. Ez, zoixe? Hola, labur bilduz. Zen nahi zuke esatea, erronka eta zailtasuna. Zure ustez zailtasuna. zaila da jokua, zure ustez? Oso zaila. Kriston pazientzia. De hecho, gaina, azken bosaren aurka ezinean enbilena jokua utzi nun. Nola utzi? Baina, jokua utzi nun, eta... Utzi? Inoiz ez da inber, zeia harrapatu jozu trukilloa, jokagarritasunai, eta ustea ez dakit munduko teknika ikonena den, baino 3-4 hilabetez igual erraixutziko nun, porque bitarte hortan joku bat bukau nun, osa atxe eta bukau inun, segiro hor apartatuta, seko. Ze joku? Enazko atzen. Baina, nik hori indet. Assassins bat, igual. Nik hori indet, baina ez azkenengo bosakin. Erdi parte nola utziet. Eske ezinezkotzat nun, osea, holaxe esatizut, ezinezkotzat. Bakizu batzutan esatezula, zaila da, baino posible ikusten. Ez nun ikusten, eta utzi nun. Eta berandugo, gaina, bos opzional potente batetik nentorren, azken bosera jun baino lehen, eta hau garaituta geho, nerekiko konfiantza hundikin nihun. Azken bosea eta ez, osea, hain zaila intzitzaidan esan nun, hau ezinezkoa da. Eta utzi nun, eta 3-4 hilabete berandugo berriz hartu nun, hortik. Zein da azken bosa? Hori spoiler da, esan daik ez du edaz? Ez dut esango. Uste nun iruditan ikuslek ikusten nahiko ziala, zuk esan ja, duzu igual, zitarten. Bai, jarringo dugu, baina, bueno, igual ez da atzematen zein dan. Zer da, Jenichiro da? Berriz da? Ez dut esango. Aunque igual ikusten izazte, baina igual ikusten zuen norbait hor ez dakizuena zein dan. Ez dakit. Eta bestela da, gu entzun, baino begik itxi. Beste aukera bat dela. Bueno, bos eta zizketan gabiltzala, pelota arte, zein izan da? Ze pelota? Jokua pelota arte eta utzi arte, alderatu arte, zein izan da guain? Utzi entzenun? Ez, zuri galdetzen nahi dizut, Tasio, zein dan zure bos gustoko na. Ez dut utzi, atxeden alde bat hartuet. Bale. Gero berriz hartuko. Parke dazo. Berriz gogokin hartzeko, eta ez nazkatzeko, zeian nazkautan eo. Bale. Galdetu nahi nizuna da, oain arte jolastutakoaz, edo, zein izan du da, jolastuko dezunetik, zein izan da zure bos gustoko na. Galdera zaila da, jargi. Galdetu behar nizu. Galdera zaila da, jargi. Bueno. Ez que, a ber, gustokoa, hemen ez da oso gustokoa bezala. Osa, dena da, gorra da, dana, asuntua. Zezena gustatu zitzean, baina zezena mini boss bada. Bai. Gustatu zitzean, bueno, ez zitzean, gustatu momentu, negero pasauta gero ya gustatu zitzean. Gustatu, onartu, bakit. Zezen suzkoa zalako. Bakit, zeratik gustatu zizun. Zetik. Lortu zenulako parri eitea, zezenai. Grazia intzian parreitek zezenai. Enun uste hori posible zanik. Lortuko zenunikan egia da, laguntza jaso zenula, txateko komunidadean aldetik. Baina kontzeptu bezala zezenai parreitek, kiston grazia itezian, oso zoroa da hori. Eta kisto momentazoa lortu zenunen, ze kostatzitzaizun. Bai. Baina favorito bezala, favorito kakotx erraldoi batzukin, favoritoa esan berret Jenichiro purtzila dala. Bai. Ze inoiz gehien kostau zaiten bosa izan da nire gamer ibilbiden. Momentuz, claro. Baina esagerazio bat izan zen zemat aldiz saiatu gara izan duen. Ez zitzean, hanbizte kostatu. 2 asteo pasau nitune. Bai. 100 saiakeratik gora seguru initula. Ziur baietz. Zuzeneko hain nun, zuzenekotik kanpore saiakerak onduzien entrenamentuak. Saiakerak, baina izugarrizko saiakera pila, Alako baten pasau nun ja esperantza galdutan eukenen. Gero horre, nire YouTubeko kanalen, Tasio Zupen gameplayetan. Kamaraz kanpo gaina, Bai, karo inun pasau nun eta PlayStation lauak aukera emateizu bideo hori, gaur konsola guztik pentsatzen, bideo hori gordetzeko, azken ordu laurdena edo gordetzeizu. Bai, zuk grabatzen jarri gabeia grabatzen dabil. Eta orduan gero bideo hori jarri non YouTubeko kanale nik neu komentatuta, hemen hola juna, ordu bat asio, eta zera.
Bai. baina kostau zitzaidan izugarri. Eta azkeneako ja, gustoare pixkat hartu nion, gusto ez da hitza, eske sufritu iten, baina, bueno. Baina tamaina hartu zenion. Piskat. Bueno, era bat kontrolatzen nun ja, bere mugimendu guztik, bestela ezin nun pasau. Una. Oso zoroa izan zen. Esperientzi ona, txarrare bai, eta zoroa benetan. Ez dut inori gomendatzen. Ba, nere gustoko nola ez Pinpili Pauxa handera izan zen. Nik ikasi nun, Shekiron jolasten. Emakume amoina honi garaitzen, ikasi nun Pinpili Pauxa handera garaitzen ikasi nun, sufritu nun, baino ikasi nun. Hortik aurre asko zobeto jolastu nintzen. Egia esan guapa, nik esango nuke, nik probatu dutenetatik bi herrenak horiek diala. Pinpili Pauxa handera eta zea, Genichiro. Ni oain naiz ondo goatzen, baino esango nuke Genichiro erreixin zitzaidala Pinpili Pauxa anderea garaitzetik nentorrelako. Eske asko erakutsi zen jolasten. Teknika horreiola eskua harrapatzen Shekiron jokagarritasunai. Eta gaina esango nuke Shekiron daon bosik gogoan garrienetako bat dala Pinpili Pauxa anderea. Eske estetikoki erra da. Bai. Baina zarra da, aurkaria. Bai. Konoichi, zarra da, emakume hau. Hau da, veterana konoichi bat da. Eta konoichiak ninjutsu erabiltzen duten emakume ninjak dira. Piskat Pinpili Pauxan historia jakiteagatik. Eta gerlari oso trebe eta azkarrak dira. Horratik da nik uste impresionantea bosa. Oso esku harrapatze jozuneko edo tankera harrapatze jozun arte, oso azkarra dalako. Gero komentatu baita Shekiron mentoreetako bat izan zala, gure 8ko gaztea zanen. Orduan, jokun historioan garrantzitsua den pertsonaia da baita. Eta baita, Shekiron iraganakin da bere shinobi entrenamentuan loturagatik edo, baita garrantzitsua da. Lorea baita, lore kontu baita emakume hau garrantzitsua da. Eta, garaitzen jozunean, hobetu ulertzezu pixkat, protagonistak barruan dakan minoi ez. Azkenen traizioa dago bere historioan, eta traizio honen parte baita Pinpili Pauxa anderea bada. Bere garaian mentori izan zalako, eta, nik uste historia politia daula atzetikan. Horre paralelismoa hauen kontuatu nahiz, baina Metal Gear Solid 3ko Big Bossen pertsonaiaken. Ara. Hori jokatu duenak, kontuatuko zian. Bai ez. Komentatu baita, berez bere benetako izena ez dela agertzen, Pinpili Pauxa anderearen benetako izena ez da agertzen jokun, naizta uraren orin izenez baita ezagutze zaion. Eta ilusionismoan eta borroka tekniketan dun maixutasunagatik baita ezagutze zaio. Baina, nik uste bere aurka... Pinpili Pauxa anderea eta zaizea. Bai, bere aurka jolastezun momentu arki ikustezula, gauzoiek arki menperatze ditula. Bai, zera, mamu batzuk guzela bialtzezkizu, eta... Bai, bi fasetxu. Mamu purtzil batzuk. Eta alako baten hastizu mamu purtzilak eta Pinpili Pauxak eta erabiltzen. Kontuatzen baldin bazea, gero Shekirok botatzeitun Pinpili Pauxak eta konturatzen baldin bazea, antzekotasuna dakate Pinpili Pauxa andereak botatzeitun Pinpili Pauxekin. Eta hori da, bere garaian, berak erakutsi ziolako teknika. Jak! Bai. Baina eskulturekin zion protesia. Bai, hoi egit ja. Zonalderik gogokoena bakazu? Ez, zu bai. Nik bai. Bai, eskenik jokoa bukatu, Zuk ez bezala. Ke pilote. Bai. Netzako zonalderik gogokoena Iturburuaren jauregia da. Oso zonalde politia da. Nik uste nahiko gertu zaudela zonalde hortatik, Eta jokuko nahiko bukera parten daun. Monja garaitu altzen hon? Bai. Orduan igual, bai. Nahiko bukaera parten daun ja zonaldea da. Moindik ez zaude bukaera, baina txortxe. Lehen historia kontatu eta historien nago, enkarguta bialtza zaituenen? Bai, Puntu hortan nago. Puntu hortan nago, eta ja bialdu nindunetik gauzan bila, ja gauza lortu ez bueltao, gero beste gauzatik bila juna. Honeko uste baino aurreratu zuaz orduan. Bai, nik uste dut dela asko falta. Ondo. Zonalde hau oso ikusgarria da, oso politia da, oso gorra da. Baina urjautziak daude,
uran gainen etxetxoak daude, eta iruditu zitzaidan, iritsi nintzanen ikusgarritasun handiko zonaldea. Esplorazio handia du gaina, oso zonalde irekia da, eta esploratzeko asko du, eta item asko topatu daitezken tokia da. Gainea, aurreago hasieran urakin kontu zibili behar dezu, elektrizitatea daolako, baina gaizto bat garaituta gero lasai zonaldea harakatu dezakezu eta lasai buzeatu dezakezu, eta item asko lortu daitezken zonaldea da esan deten bezala. Baina, kontu zibili behartzea, urazpin buzeatzezunen, ze Samo erraldoi bat dabil bertan. Galanta benetan, da gaina. Galanta, Samua! Bai, gaina. Urazpin buzeatzen topatzen baldin badezu, ez zaitez saiatu bere aurkaz, ez zezu zerringo. Koixka batekin ja zerraldoak atzeizu, indezakezun bakarra da eskapo, eta oso Samo erasokorra da. Ez da zure launa, kontuz ikusten baldin bazu, inkorre. Samoa da gazteleraz karpa. Hori da. Txosna. Hoi da. Eta, Samo hau bos bat da, kakotxen arten esatet bos bat, ze etzea bere aurka ez dezu zuzenen borrokatu behar esan bezala urazpian oso erasokorra da, eta xekirok ez du zereginik urazpin bere aurka. Baina Samo erraldoi honek misio sekundario bat edo sekundario bat du, bera garaitzeko, nahi izan ez gero. Nik aukera izan da garaituko nuke, ze ostion item on pila emateitu. Eta, bai, eta oso polita da gaina historia. Hau garaitzeko, bertan, ontzi baten barruan, merkatari bat topatu dezakezu. Dios. Bai. Haze, merkatari ergela, zeite Pixkat ergela bada, ze bera kontatzizu, lehenengo iten batzuk erosi behar dizkiozu, konfiantza hartzeko. Gaina bere txampon trukea, ez du dirua onartzen, berak Samo edo karpen eskamak trukatzeitu. Merkatari xelebre benetan. Bai, kontutu zea Samoak daudela uretan igerian. Ikusi ezu baten bat. Bai. Samo horiek akatzen baituzu, eskamak emate izkizute, eta eskama hau, merkatari horrekin trukean iteko txampona da, eskama hauek. Eta behin pixkat gauza pare bat erosi eta konfiantza hartzen duen merkatari honek zurekin kontatzeizu, berak, takan ametsa edo bere ilusioa, Samo erraldoi batian bihurtzia dela. Eta orduan honek, amu bat emateizu, enbenenatuta dagoen amu bat emateizu, amu hori Samo erraldoiai emateko, eta holaxeak atzezu, hola trikimailu, trukotxo, zikin batekin, esan dezakegu. Pozoinduta akatzezu? Pozoinduta akatzezu. Benen hauta? Bai, orduan berriz, bueltatzezea iturburuaren jauregira, bertan ikustezu nola, dagon Samo honi jaten emateion arduraduna, eta oso guapo doz, arduradun honek kanpai bat jotzeunen, Samoa, xaxt, etorritea, urrazalera hurbiltzen da, eta orduan jaten emate jozu. Zuko ikusitentzu, jak, eta erabiltzezu teknika hoi, zure amu envenenatua Samoari emateko. Pila gustatu zitzaidan niri misioa. Orduan pixka jakitea da zein behar da. Bai. Tinaja edo nik behituta. Behituta nun? Bai. Ez dakit, interneten. Gida baten behituta? Noski. Bestela ez nun jakingo inoiz gizon horrengana jutea. Pilote. Bestela ezin ez da. Hori izate jotze, gilarki beak nahi askotan ez da. Nola bitatzu gian, gisa eixo horrek. Ez behitu gidan, beti bronka botatziet. Bai, ala izan, eske bestela ez dakizu, merkatari hori topatzea ez dakizu. Soulsetako misio sekundario horiek, inoiz ez jakin zein behar dan, ez bazuk idean behiratzen. Hori da. Bai behin, amu emate izunen, konturatzezea nolain. Porque ikustezu nola jaten emate joten, eta baino gizon hori topatzea, eta berak amu emango dizula jakitea, oso zaila da. Zenaizta nahi gabe esploratzen tipoa topatu, gauzatxoak erosi behar dizkiozu, zuri kontatzeko, amu emateko. Bueno, nik uste, igual nahi gabe topatu aldezun jakintza, baina ez dakit zaila iruditzen nik behitu inun, jazta. Eta hoain zuei kontatu dizuet, nire jakinduria, Samo erraldoiai aurre egiteko.
Erki? Eta gaina esan bezala, ba, hiltzea lortzen badezue, ba, item txoak lortzen dira. Así que, bueno, politia, misio sekundario bezala niri oso politia iruditu zitzaidan. Oso ondo. Bai. Bexik ja? Bai, ja iritsi gea, ez du ematen, baina iritsi gea. Bukaera partea, saioan bukaera partea. Betu, bexik da inspirazio iturria ze izan zen. Hidetaka Miyazaki eta enparauentzat. Elkarrezketa baten, Aitor duzun Miyazakik manga batzuk izan zitula inspirazio iturri. 3 manga aipatuko ditu. Batetik, Basilisk, Masaki Segawaren, eta Basilisk kontua da, bi shinobi klanen arteko norgehiagoka daola, eta bere garaian klan bakarra izan ziala, eta horrek badu antzekotasuna Sekiron historiakin. Bai. Beste manga bat, Blade of the Immortal, ezpata hilgarria, izeneko elementu badago manga hontan, hilezkorra da dian pertsonak edo izakik akatzeko erabiltzen ezpata bada. Bale, horrekin bakarra akabatu ditzazkezu ez, izaki hauek. Hori da. Eta hori Sekiron gauza beha gertatzea ez. Sekiron aipatu dugulen hilezkortasuna, eta hilezkorra dian horiek akatzeko ezpata berezi badago, eta momentun dateatzeu otxoak ezpata hori lortzeu, eta gero momentun bost batzukin ikustea. Ona? Gero, Berserk izeneko beste manga bat dago. Hemen dauden elementuak dira mendekua, traizioa jasateu protagonistak, otxoak bezala, eta ezkerreko besoa galtzeu. Antzekotasunak ju ez, otxoakin, otxokokin. Antzekotasun handik. Protesi batekin esnatzea gaina, besoa galduta gero, eta hile Sherlock txuri bat dauke, pertsona honek. Sherlock Holmes. Txuri bat. Bale, txarra, barkatu. Entzule Matiok, barkatu. Txarra izan da. Hori zeak bezala. Otxoak bezala. Sekiro bezala. Bai, gaina jarritan ontsa irudia ikusteko antzekotasuna. Ikusentzulek beti bezala gure aurretik dijoaz, da irudia ikusten nahi dira. Bai. Sortekok dira. Bai, oso. Ba, hausia izan da. Azken balorazio orokorrak, Sekiroi buruz. Bai. Ze sentitu zenun, Ilargi? Okunekin. Ba, gora bera handik izan du nitun. Batzutan pozik, bost zail bat garaitzerako momentun, bestetan trabatuta, bestetan mekagoen dioska, sentimentu asko. Sentimendu nagusien mekagoen dios izan da. Bai, eta mekagoen dioro, eta bai, zuzenekotan ikusi izan dugu. Bai, gorra, jokoa nahi gogorregi erutzi zait. Eta jolastu duzuenok, ze sentsazio izan zen dituzten Sekiro jolasten, erresa intzitzei zuen, guri bakarra intzaigu zaila, gu bakarra izan geha traketxe, o zuek baita. Iruzkinetan, iruzkindu, mesedez. Bai, hortxe bian. Iruzkindu. Eta arpidetu. Nola ez, laik eman eta... Iruzkindu, ze irutzei zuen, jokatu balin bazue, eta jokatu ez balin bazue, aber ausartoko zaten. Bai, ez da? Esan. Nik uste merezi dula gutxinin probatzea. Gero ja, ba, norberan habilidade mailetan, ba, ikusi daiteke aurrerago iristezean, atzeago, bukatzezunez, baina nik joku bezala izugarri ona iruditzen naun jokoa da, eta nik jende animatuko nuke, nola ez? Behintzat, probatzea. Oso entzutetxoa izan zen jokua. Oso. Oendikane atetzea imitatzaileak bezala beste joku batzuk estiloko, eta probatu txuzu? Nio... Nio demoa probatu non. Nio gero bestea Wolong, hori demoa probatu genuen baita. Bai, zailak baita, oso. Baina bai. Ni ambientazio aldetik asko gustatzen zaitu, orduan gustatzen zaiona bai animatuko nuke probatzea. Bai, probatu eta kontatu gugu, Hoi da. Zer duzkotean. Bueno, eta hementxe bukatzen dugu gaurko saioa, urrena atorrikoa baita. Hori da ikusentzuleok. Eta laiztera arte, ondo izan? Aio! Agur!